zientzia fikzioak aspaldi aurkeztu zizkigun beren kasa pentsa dezaketen makinak. Adimen artifizialaren bidez, gizakien jokaeraren antzeko bat duten robot asko ezagunak dira filmei esker, eta aparteko doainak dituzten makinak gure irudimenaren parte bihurtu dira. Baina adimen artifiziala adimena alda benetan. Nik uste dut, beti ere gogoratu behar dela, robot baten barruan edo ordenadore baten barruan dagona programa bat dela. Eta programa hori norbaitek egin duen programa bat izango da beti. Nik informatika ikasi nun eta klasearen lehenengo egunean esan ziaten. Ordenadoreak tontuak dira. Eta karreran 5 urte pasata sinisten duzu benetan tontuak direla. Basilio Sierra EHUko informatika fakultateko irakaslea da, eta baita adimen artifizialaren Espainiako elkarteko zuzendaritzako kidea ere. Adimen artifiziala deitzen diogun hori, soilik datuen analisia dela gogorarazi digu. Ordenagailuek abantaila bakarra dute, giza burmuinarekin alderatuta. Askoz azkarragoak dira kalkuluak egiten. Abantaila bakarra da, baina oso garrantzitsua. Izan ere, horri esker, adimen artifiziala prozesatzeko gaitasuna baino zerbait gehiago da. Makinek ezin dute guk ikasten dugun moduan ikasi, baina estatistikan oinarritutako ikaskuntza bat posible dute. Adimen artifizialaren bidez, estrategia programatu egin daiteke. Eta horrela, ordenagailu tontoek, adimen itxura daukaten hainbat gauza egin ditzakete gaur egun. Gaixotasunak diagnostikatu adibidez, edota xakean jokatu eta maisu handiei irabazi. Oro har, adimen artifizialeko eta batez ere jokurako erabiltzen diren programa guztietan bai dago estrategia eta batez ere dago deitzen dana, adimen artifizialan deitzen dana bilaketa bat. Bai, bilaketa zeintzuk izan daitezken arerioaren mugimenduak eta horren ondorez zeintzuk izango diren gure onenak. Baina dena den esan behar da xakeko programa gehienak oinarrituta daudela datu base handitan eta ordenadorearen azkartasunean. Berez, hor egon zan oso ordenadore famatua Deep Blue izenekoa Kasparov irabazi ziona, baina hori izan informatikan esaten dana indar hutsez irabazi zion, ez zion irabazi adimenangatik. Adimen artifizialaren ahalmena nabarmenagoa egiten da aldi berean datu kopuru handiak erabili behar diren kasuetan. Hori oso zaila da gizakiontzat, baina bestalde, makinari planteatzen zaion arazoak oso zehatza izan behar du beti. Makinek ez dakite guk bezala informazio ambiguoa erabiltzen. Horregatik, oraingoz, robot salduenak dira zeregin errepikakorrak egiteko erabiltzen direnak. Gizakiarentzat aspergarriak diren zereginak, baita lan arriskutsuak, azkarrak edota esfortzu handia eskatzen duten zereginak egiteko erabiltzen direnak ere. Dena dela, adimen artifizialak roboten alorrean gaur egun duen erronka nagusia da, gero eta mugimendu autonomoagoa lortzea. Egia da, Europan batez ere eta Japonen gizarte robotika edo robotika sozialan lan asko egiten dela, batez ere pertsona helduei laguntzeko. Makina horiek, robotak kasu horretan, erabaki batzuk hartu behar dute. Eta erabaki behar dute, pertsona bat etxean sartzen danean, agian galdetuz edo galdetu gabe, pentsate pertsona, orain sartu den pertsonak nahi du kafe bat. Eta ematen dio kafe bat berak eskatu gabe. Edo ikusten du sartzen dela nekatuta eta hurbiltzen dio aulkia edo olako gauzak. Orduan, olako erabakiak hartzeko pertsonaren ekspresioa aztertuta hori nahiko gertu dago. Bizimodua erraztuko digute bai, baina hori lortzeko erronkak ez dira makalak. Makinei gurea bezalako mugikortasuna ematea edo gurea bezalako ikusmena sorraraztea oso helburu zailak dira. Izatez, hasieran uste zena baino asko zailagoak. Ez dakigu gure buruak nola funtzionatzen duen. Jakin badakigu matematika arlotan ordenadoreak gu baino hobeak direla, gu baino azkarragoak, gu baino azkarragoak kalkuluak egiten.
Baina beti ere guk esaten diegu ordenadorei ze kalkulak egin behar dituzten, hori ere esan behar da. Baina egia da, oraindik ez dela lortu ordenadore baten bidez, nahiz eta oso azkarrak izan eta oso onak izan gaur egungoak, kamera baten jasotzen diren irudien azterketa egitea. Konputadoren bidezko bisioa esaten den gai horretan, asko falta da ume baten pertzepzio mailara heltzeko, asko falta da. Makinek datu kopuru izugarriak oso azkar jaso eta erabiltzen dituzte helburu bat lortzeko. Baina ez dakite zertarako ari diren lanean. Eta ez dakite lanean ari direnik ere. Makinak ez baitira autonomoak, oraingoz. Robot autonomoak sortzeko ikerketa lerroak abiatu dira, baina oso urrun daude helmugatik. Eta robot batek adimena garatzea inoiz lortuko balitz, ez litzateke izango gure adimenaren mota berekoa. Orain dela gutxi atera dela oso aldizkari famatu batean, aditu batek esan dula, hemendik 50 urtera gizakiak robotekin ezkonduko direla adibidez. Nik ez dut pentsatzen eta gainera tristura emango lirake hori gertatzeak. Lortuko ez dana da robot horrek emozioak sentitzea. Agian adieraztea bai, aktorek egiten duten bezala, adierazi pozik daudela nahiz eta triste egon, hori beste kontu bada. Baina benetako emozioak hori ez da gertatuko. Emozioak eboluzioaren ondorioz sortu ziren. Nerbiosistema konplexuko organismoetan, erraien, zentzumenen eta mugimenduaren arteko interakzioak garatzeko. Hortaz, egunen batean emoziodun makina bat sortzea posible izango balitz, azken finean, bizidun bat sortzea izango litzateke hori. Eta hori, robotika baino gehiago, beste kontu bat da.